Berriako ateak parez pare zabaldu eta feminismoak solairu guztietan eragiten duela ikusiko duzu, transbertsala dela. Kanpotik suma daiteke hori, azalei begiratuta. Eta berretxi, barrura sartuta. Buruetan, iritzi emaileenetan, adituen analisienetan, baina zenbaki ez eta aurpegi ez harago, iruditeria ere betaurreko moreak jantzita ari gara osatzen, estereotipoak deseraikitzen eta hizkuntza bisual feminista eraikitzen. Datuak ere ekarri ditugu iruditara, mapara. Hilketa matxisten mapa sortu genuen, 2003tik honako datuak bilduz. Berria FM podcast feminista ere ekoizten dugu, Maider Galardik gidatuta. Ez gara azalean geratzen, mamian ere eragiten dugu. Horretarako, oinarri eta helduleku ditugu Euskara taldeak garatutako estilo liburua eta bereizkeriarik gabeko tratamendua lortzeko jarraibideak. Albisteetako kontakizunetan ez ezik, bestelako edukietan ere jartzen da fokua. Marketing saileko promozioetan, iragarkietan, lankidetzan, foroen antolakuntzan... Berriako etxe guztian dago begirada feminista zabalduta. Kudeaketan ere, irizpide feminista erabiltzen da, adibidez, gune parekideak sortzen, ardurak banatzen eta barne promozioetan generoa irizpide bezala erabiltzen. Eta berriaren berdintasun plana, etxearen errealitate, ert eta solairu guztiak hartzen ditu kontuan. Izaera hori, ez da egun batetik bestera lortu. Bide luze baten geltoki bat baino ez da egun garena, egunkariaren garaian abiatu zena. Herri mugimendutik eta euskalgintzatik sortutako ekimena ginen eta gara, mugimendu feminista bezala. Paraleloan eta elkar gurutzatzen egindako bideak dira gurea. Baina bidea ez da amaitu. 2022-2025 berdintasun planak gidatuko ditu hurrengo urratsak. Ez geratzeko, eta geltoki gehiagotara iristeko.